Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Mugaireko arrandegi edo piscifaktoriara joanen gara, eta bertan Gabriel Salaberrik kontatuko digu nola ikusten duen berak gaur egunean izokinarekin dagoen arazoa, eta batipat beraiek eramaten duten arrandegi edo piscifaktori honetan zelan egiten duten. Eta ondotik Mugairetik Artzain aldera joanen gara, eta Gartzainen Jokin Ramirez abeltzainarekin egonen gara. Badakizue bera Pirenei karrazarekin lanean aritzen dela, eta berak zenbait kontu azalduko dizkigu Aspinaren inguruan bereziki, eta nola ez Elizondon urtero burutzen den Pirenei karrazako feriaren inguruan. Saioaren hasieran esan bezala Gabriel Salaberrirekin gaude. Hemen gaude Mugaireko arrandegian edo piscifaktorian, eta Gabriele, uste pila badamazki bertako arrandegiaren edo piscifaktoriaren arduradun bezala. Eta asteko pixka bat behar bada gogoratuko digu ikusentzulei nola aurtengo arrantza denboraldian Nafarroan debekua denez izokina arrantzatzeko, eta zure pixka gaian sartua zaudenez ez dakit pixka bat zeintzu dira arrazoiak debeku horrenak? Arrazoia principalena da izoki gutxi agertu zaizku aurtengo sasoian, jazko sasoian erteko modue, eta inizkun bizpero lau urte numeroa beiti zazinak, eta erduen bedekatute pixkot prebentzionez o ikusi arte pixot rekuperatzen den, eta kusi inbeharko. Jeistea kopurua, izokin kopuruarena, zuri personalki ze arrazo iruditzen zaizu izaten aldera hori gertatzea? Urteotan arrazoi importantien eskoenetik bada uria aixe gutio iten du, bero puske gehiagoak, bero zakarrak eta undiak, eta karo, hor, bi gauzoiek elkartzen dielik, juntetzen dire bi gauze, bat ur gutxi, eta gero bero handiak, uren temperature goratzen da handitz, eta bitxunek bihartu temperature hotzak. Nunte hotza okoak, hobeto. Eta erduen, jaz, izan gintuen hemen ustaila azkenean, bero ikeragarriak, eta arrainte junten ez zen sekunen aleatu 17 gradutara ure. Eta ja 18ra aleatu ginen, 17 eta 8 gradu, miligramo. Eta erduen, hor azaro gogorra dire bitxoan zat. Eta horren gatik pixkot. Bai, prebentzio gizara. Badirudi, esaten dutenez, klima aldaketa dela medio, bataz besteko temperatura urtero goratzen joanen dela. Osake, arrazoi nagusia hori baldin bada, nekez ez, ikusiko da izokina aixa gure errekotan ez? Bai, momentunten hemengo parajiak, itxaso kantabrikoak, dago pixkot limitian. Hemen digoite, Irlanda o Eskozia o, Britaniako islean aldera, gure gotzao daude, eta, ez duzta inbertze arazoak. Baino, Kantabriatik behiti problema handiak. Klima berotzera, o erten den bezala kanbio klimatiko hori heldu dena, aidako pixkot harrapatzen, eta gero urie botzen du, baino ez oai dela 40 urte bezala. Oai dela 40 urte uandala bat egiruat irautzen zuen 10 dozena bat egun lasai herrian. Oai gaur, gaten da. Goiti,
Eta hiruarne unian, kasi leno bezala jartzen da. Eta ura botzen du, baina ez du kontinuo botzen. Leno zortzi amarre uniten zituen, amabos gelditu gabe. Eta guai berriz, egun betean botatzen datzu, krismana, eta gero fini, amaurtz hobei egunez. Bestetik ere izokina, ba, populazio izokinarena goratzeko zuek ere repoblazioa ari begira, arrandegi honetan egiten duzu lana, ez? Pixka bat egiten duzu izokinaren inguruan zuek. Bai, hor urriroan harpatzen dugulik, bueno, batzuk ekartzen dugunet, arraintegira, eta hortxe azaro lehenian, abendu lehenian, hor hasten gara ja, arrautzeak ekentzen, hau dela eta ure dela. Hemengo asumoa da, 150.000 gutxi gora bera arroltzeate, eta 120.000 alebin otxipiak botzeko zera. Horrekin iten dugu da, freza naturala beurek itentuztenak ibaietan, oherreketan, launtze bat bezala. Gutxinez minimoat aseguretu arraintegian. Hoi dugu gure asumoa, ez? Dai. Eta, bueno, 120.000 lehibin horietatik imaginatu ya, askatzen dituzuela gero erreketan, non askatzen dira, ze tramotan edo nola izaten da prozesua? Bidasoa, o bidasoako erregatxipitara. Dena bidasoara gaten dien errekak, Azten gara erratzuti behiti, behartzun, iruiteko erreka, bertizkoak, gero eskurra, espelurra, da gero bidasoan bertan ere bai. Ara, lesakati behiti, ja, o, markatu, zumbileti behiti ez du horrepoblatzen, erreka hundien, Bai. Kipitan bai, baino haundietan ez. Bai, eta alebin hauek, izokin hauek, suposatzen da, ba, bueno, ja, enbeste alebin askatuta, itxasura joanen direla, eta hor daudela ere, etortzeko bidea badakitela, ez? Bai, errekako aklimatazioa hemendik errekara oso polite da eta ona da. Ez du askori galtzen. Gero emigrazioa, urrengo primaveran iteutelik, hoi ere bai, amatian iteute behiti, urpiskotekin ora uda berrien eta harpatzen maute, ez da problema handia. Uste dugu problema handiena dela itxasuan. Hor sare asko ibiltzen da, eta, karo, gutxinez bihartu urte bat, urte terdi gutxinez, pasatu itxasuan. Berduen, pues, nunte demora gehiago pasatzen duen itxasuan, peligro gehiago da, eta aixe gutxi tortzen zaizko, Oso numero bajoak dazkago, eta hortaz ere motiboa hundienetik bat, bedekatzea hori da. Aurten arron gutxi harpatutugu. Bai, arrantzaren zat, bueno, disgusto hundiekin daude, tristura hundiarekin, ba, betetik bizi izan duten aliziente hori ez, izokin denboraldian, bidasoara joan, da, bueno, saiatu. Saia da arrautzea, baina saiatu arrautzea izokinen bat, ba, bedekatzea, ba, tristia, ez? Bai, beurentzat, bueno, nik uste denentzat ere oso tristia da, momentu uneaino aleatzea. Baino, bezu, ejemplo txiki bat erreindatzu. Guai dela, 4 bortzurte, harrapatu ziren arrantzan, 48 usteut, 2 negu itxasuan egonak. Osea, zokiek 4 kilotik 7 kilo biztertekoak. Baino, 48 horietik, nik uste ziren, 42 emiak. Zergatik, piketzeuten errexo zergatik, hoi ez dakio. Baino, zuk emie bako txari, multiplikatziozu gutxinez 6-8 mila arrontze. 42-taz, hor galdu ino 1.000.000 bet arrontze. Erduen, arbat sasoian badago, kumplitzen altu BM-ekin lasai herrian. Ungi badago eta inderrian balima dago. Erduen, M bat kentzen mauzu, dire 8.000 arrontze gutio errekan. Erduen, hoi multiplik ezazu, 42 ez, eta 1.000.000 gazi. Eta erduen, numeroi zaunda. Zergatik piketzeuten emiak arrak baino errexago, ez dakio. Hoi zientzio hori ez dakio. Bai. Orduan, bueno, izokin eme haunitz arrantzatzen dire, baina badire arrantzale batzuk donatzen dutenak, ez? Arrantzatutako izokin, ez? Bai, guai dela 3 urte,
ate zuten modalidade hori erteko modue, eta haidire gero eta gehiago donatzen. Osea, harrapatu eta itxera eman barrian, izoki hil barrian, donatu. Erdoen, pixko kompliketu izeten da, momentuei, porque izokie oso nekagarria da, harrapatzea, eta borrokatzen da hunditz, eta erdoen, bueno, deliketo xamarrak aleatzen dire, eta, bueno, hemen nola urrek freskuo dauzkegun, eta kuidadoak intatzera, egun pare bat bizi geotema da, da salbatzen dugu. Nah. Normalki donatu bete biramun arte geotema da bizirik, hoi arrotxeak entzeko, o harra balima da, espermak entzeko, balio du. Irauten du. Nah. Eta, karo, horrekin, pues, arrantzariek, disfrutuetzen du harrapatzen, eta hil barrian, pues, bueno, gehienak nola diren emiak, pues, hemen atetzen dugu arrotziak. Urte bat, aurten urtea gutxienez, bueno, debekua hor dago, ez egit etorkizunare begira, nola jakin dute beraiek noiz den momentu esateko, bueno, oen da momentua arrantza egiteko berriz ere, nola erabakiko da, doze... Bueno, hoi numeroak erakutsiko du. Aurtengoa seguro ez dela ekiko. Ta, bueno, kustema dugu retorno haundi bet balima da, o retorno pollite bat balima da. Bueno, pentsatu behar da, guai dela 6 urte, 7 izokietara, 5-tik 7-tara gabiltzen. Ta aurten, lagatan oita mabe bakarri intugu. Ta erdoen, pues, oso numero gutxi da arrantzarako. Bueno, guai ez du erra nahi. Urtero berriak etortzen dire, baina ja numeroi da zerbait iteko modue. Ara, urte pare batez, rekuperatzen bada, berreun o iruntara gaten magineke, hoi, senale, pollite izango zen, eta erdoen berriz edekiko zuten. O kuko batekin, baina, bueno, edekiz horik. Izokinaz gain, badituzue beste arrai batzuk ez, amurraiak ere badituzue, zein izan da pixoa zuen funtzio amurraiak jarraituaz. Bueno, gure funtzione, izokietan da, egun behar mile alebin atetzea, hoi urteroko sasoia, eta gero amorraiatan, naparra dazka irukoto intensibo erten zaiotenak, eta ekendako aztentugu egunte hoi behar mile amorrai. Hoiek repoblatzen dugu koto bako txari, hoi eta marba mile hola, eta gero bertze, hoi eta marba mile tramos mistos erten dugu. Ibaiak behiko puntek amorri gutxi dazkaten zentzuetan, osan pixkot arrantzari entzat bota. Orduan, zuen funtzioa ere egiten duzu, amurraiekin, eta egia esan amurrainak hemen egoteko leku paregabea dute, ez? Osoko pentsio ematen dizue, azten dituzue, azkenean hoki daude, ez? Hau, granja gisekoa da, gero urek freskoa dazkau, belateko ure dira, Maringo erreka eta Zeberiko erreka, erren heldu dire bat Zeberiko heldu de tuneletik, tunel luzietik atetzen da, eta bertzea saio aldetik, ez? Erduen, jasko udak endute, ure freskoa dazkagu, eta ez dugu problema unditzik izetan, azteko. Ze problema izaten dira bat tipa eta murrei hauek azteko orduan ze kuidadu dire, pixa? Ure peltzean, hortxe udaberritik udaldera pasatzen delik, Oai berian gaude 10 gradutan, 8, 9, 10 gradutan ura, hortxe 12, 13 goratzen delik, hor pixkot azaro batzuk izeten dugu, baina behar bat antibiotiko pixkot man, analize batzukin, eta behar bat antibiotiko man, eta hola xeaitzen gara. Eta amorraia ez dakiz adinakin, oze tamainakin jaskatzen duzu, pixkot bialtzen duzu? Bai, bihartu 20 cm goiti. Hoi da reglamentuen markatzen duna, eta erduen, kikion bat balima da, bere esten dugu, eta itzen gara kibetzen, denako 20 cm goiti. Bai. Hortik, hoi berian nahi gara bi urtekoak botzen, da 1 gramo, eta hoi badazkete 10-15 cm tartian. Bai, orduan gutxinez... Hoi egederrak. Bai, denbora bat behar dute lortzeko 20 cm, ez? Bai, 15 bat hilabete benpin behar. Gu beti haitzen gara urte batetik bertzeu da. Aurtengo umiak datorren sasoiako, ez aurtengo, urrengo sasoiako. Behartu zua 15 bat hilibete, benpil. Eta 15 hilibete horietan, bazkatu behar dire, ez? Bai, egunero, ikusten duzen bezala tolbak,
programatu ediot, bueno, programatzen dugu, zenbat kiloan alaberian, hainbertzekoat, beti bat euneko portzentajia, eta hola xeetzen gara. Bai, amabostu hilabete horiek izen arte, hartzen duten pensua, txiki-txikitatik pensu bere izaten da, horieten aldatzen, o? Bai, tamainoan alaberian, nunte txikio, erteko modu, azten gara, irinetik, eta guai berian daude, pues, 5 milimetroko diametroa, segun, tamainoa alaberian kalibria. Zuek Nafar gobernuko arrandik edo piztifaktori bat da hau, mugeirekoa, ez dakit Nafarroan zehar zenbatxo gehiago diren, o? Bai, badire bertze bide, Roncalen dauzkegu, bueno, Roncalen dauzkegu reproduktoriak, amorrienak, eta gero Balle de Oio, Anozen, handakagu arrultziak eta tripoloideakiak, eta gero hortxe 10 zentimetro hartzentuztelik, kartzentugunet ja 20 zentimetro biztertean jo, ogeio. Bai, orduan hiru arrandegin artean, azkenean lotura bat bada, eta bai. Bueno, estrategikoki horrela da antolatua, ez? Bai, bai, alaxe da, eta bai. Hau da pixko eta hundiena, bai. Printzipalena ur gehiena dakana, eta kapazitateare bai. Bai. Eta bueno, hemendikan ja salida ematen zaiona, ez? Irtera badia bai. Hemen ekoizten den arrain guztiari, ez? Bai, beti puntu hola erdio zentrikuo hemendik ateratzeko, Roncalera gateko eta gero Roncaletik Estellara viaje luzea da. Bai. Eta erduen pues gehienetan hemendik atetzen da dena. Bai. Eta etorkizunari begira pixo bat den ikuspegia da jarraitza dagoenarekin, ez? Politika berekin pixka bat bai. Den egiteko modu berekin, ez? Bai, igualtxo. Bai. Batzuk txipitan, eta bertzatzutan hemen jak izentzen, eta zera, eta ara izokie dena hemen atetzen dugu, hoi bai, izokie lehenbiztik dena hemen. Bai, bos, ongi, Gabriel, ikusten dugu ez, ongi aritzen zaretela hemen lanean, gero badire beste zenbait gauza zuen eskuetatik aparte direnak, eta bueno, aber guztion artean lortzen dugun ez, izokina indartzea berriz ere gure errek hauetan, eta izokina arrantzatzeko afizio duen horrek, aber jarraitzen duen horrekin. Igual urte atzo pazintze pixket biharko du. Eta ja ikusiko dugu, ja berri bueltatzen den, erteute teknikariek zikloak izeten diela, igual guai momentunten ziklo txarrien gabiltza. Baina, bueno, uste dugu buelta main diule, xeatiko gara. Horrela xe izan da, eskerrik asko eta beste bat arte. Bueno, pues, urrengo arte bai. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Jokin Ramirez abeltzainarekin gaude, badakizue bera Pirenaika arrazarekin lanean aritzen dela, eta bueno, oso barrendik bizitzen du Pirenaika elkartea ere, eta behar bada Jokin hasikora horrekin ez pixka bat aspinan elkartearen inguruan eta horren inguruan urtero ez, urtero egiten da batzar bat eta bueno, ez dakite batzarria pasatua da ez, eta ez dakit pixka bat zer da bertan aipatu zena. Bai, batzar pasatzen mastxoain dituen eta bueno, pixka da aipatu zen, bueno, aintzineko kontuek behazien aprobatu eta gero ba, bueno, kontu nolagan diren, zenbat, betiko azken zenbat hazienda saldu den, zenbat zezenko, zenbat gandien zentrora zelana higien egiten, zenbat diru eta hori ministeriotik, porque azkenean edo amada, ba, egizu metela, ba, aspina sartu da, konaspi badanien, eta hori ministerioa, ba, bueno, maten du diru bat konaspi, eta konaspi ditena banatu, ba, asoziazioen guzie, ez? Eta, bueno, Nafarroa aspina tokatzen zailo gehiagoenaz, eta zoi behien kupuren labera maten da, eta, bueno, Nafarroa handi behiginak, bi ustetik goitikoak, eta, bueno, zenbat diru maten den, eta urtero azkenean bizke behitituz, zeta gero Nafarroa gobernu, eskatzen dako, ja, ministerio zen mandakuten, gero bere matotea hain alaberian, azkenean ikuste denako montzen dinekatu egin, eta pixketoi, aurten badakit 10.000 euro ingoatutela lehiaketetarako, baina Nafarroko adaza, Nafarroko, bueno, hemengo adazen lehiaketak, osa zen dire, Burgete, Jaka, Navada, Pirenaikoa, Latxa, eta, bueno, 10.000 euro... Banatu ezkero gauza gutxi geratzen da, ez? Kursi Madrilen fitu den, behar Nafarroko estanean zenbat diru gotazuten, eta hemen adaza, hainbeze adaz, eta nebute hemengoa zain dut, hemengoa adaz, eta hemengo inumena, eta 10.000 eurokin, hau betiakin ez daute gauzoiek, ez? Baina, bueno, hori dez, maten dekutena. Bai,
Aspina Pirineik elkartea azkenen monozuek bazkide zaretenak. Ba hor da, ez, elkarte bat, eta azkenen aukera izaten duzu, ba, baliatzeko bertan diren, ba, bueno, zezenak edo dena delako, ez, azkenean arrazaren gatik iten du lana Aspina, baina baita ere nola ez, ba, bueno, abeltzainen gatik, ez. Eta hor, badire, ba, zentroa ezberdina baituzu, ez. Bai, bueno, Saba izan dago Pirineiko zentroa, ez da Aspinaina da azkenean konazpikoa, bai. Ez, eta azbiltzen die asozeneko zezen guziak, ahatze guziek eta bueno, guziek. Badie teknik batzuk eta ikusotenak zein dien hobe eskuena behar dako, ba, biltzen duzte. Gero ez dira ongi atzatzen batzuk, pues, bueno, ez dira ongi atzatzen baino. Bai dute. Eta gero badago hemen beste zentro bat en Gipuzkoan. Gua txartatzen zena. Aian. Eta hor beste hasi da klase bat, gaztioko biltzen die, eta gaztio atatzen dira salmenta ere bai. Bai. Eta konazpitik ez da inbeze sazen, bere biltzautean eta Gipuzka lagate bizkaretik. Eta hemen guak gina da, hau, amalau, amazuz hilioete gaztio, amasei hilioete eroten diot, eta gero enkantera eramaten dugu. Bai. Eta hori izango da, ba, maiatzean, azkauten. Bai. Eno izaten zen apirile inguruen, baina hauten ba, maiatzean ingo da azkauteko enkantea. Eta han izango dira ba, Sabaitzako zezenkoak. Bai. Bestetik ere ba, Aspinak baztango udalarekin batera ba, urte kuadria ja, ba, baztanen Elizondon, Pirineik arrazako lehiaketa enkantea antolatzen ere ez. Aurtengoan ere ez egite, ja, bileraren bat ere egin duzu horren inguruan. Bai, aurten ja indu bileren bat eta bueno, egune dire oite dut oite laua irailan. Eta, bueno, azkenean gauzek berdintxe die, jatia dezala. Aurten argazki lehiaketa ez da egingo, zeta bueno, azkenean denbora azportatako dute, bueno, deneta ezin ailatu, eta aurten ez da egingo, baina, bueno, beste gainakoa egingo da berdintxue, azkenean azienda kopurua uste dugu diaz maino pixkere gexu izango dela, gandote izan zeneko uste berexie, eta ze lehorteak eta azkenean bazuza ikustekoik, eta jende, bueno, azienda gutixoka dizuen. Aurten, bueno, pentsatu dugu, eta gu ja, bia baite lemizitik, bia baite eraman, zenbat buru izango den gutxi gara bera, Nafarroko gobernuei mama zaio, eta, bueno, ja dugu behar duen buru inguru hortan, eta hor txeo pentsatu ibiliko dela. Egia esan, lehiaketara zindera mateko prestatu behar da, eta, bueno, lehen gaiak ikusita ze prezio hartu zuten ia, eta nola dauden, eta kostatzen da, ez, azkenen azienda nahiz eta genetiko kigune izan, plazarako eramateko, ba, bueno, sakaletik sosateri behar da, eta ez da errez ez. Ba, lehen gaiaga, igo die, hau nitz, lehen guaina urtetea dire tonela da, bai mezan, behar dagunte, iotan eurotan, olatan eurotan, aurten dago bostan eurotan, eskaz, eta azkenean dire, diferentzia hundi da. Bai. Eta lehiaketara gateko egizu hazina prestatu, eta azkenean, kanpone segun ze badagoen, bueno, laguntzen atzu, baina gandu guztian etzen kanponetzen hundi uste, bai. Zaila zen, eta aurten, ba, aurten, hau despeantza pixket, hori da. Hori gizu itiko. Bai, zuentzat ez, Pirineikarekin lanean nahitzen zareten entzat, edo azien da duen edo zein entzat, ba, ezin besteko izaten dire, bueno, kanpoan egiten diren bazkak negurako, eta baita ere osartzen da pixka bat, komunalak, ez? Badakigu komunalak zer nolako arrantzia duten, baztandarren entzat, eta horren inguruan ere, bueno, eskutitzen bat jaso duzu zuek ere abeltzen bezala, ez? Ez dakit nondik nora ozer esaten duen eskutitzu horrek, bai, budaitxetik aldatu zaiku eskutiz bat, behar du bete, eta behar zen bete, ba, mahatxoen egoita bainoka baino helenago, eta han jadi bat zen, ba, zuk ze asmoduzun gateko zenbat azienda komunaletara ez, nola komunal itxiek direna lizazu belate eta erdiz, eta han jadi behizu, ba, zenbat mige, zenbat behio, zenbat behio, zenbat ardi, eta gero komunal erikik ere bai, han egin behizu jadi zenbat gutxi gara. Ez dakidu, badoen ikusteko emendik ustatzen muren zui jazen duzun kopuru, baina momentuen eskatzaute kopuru bat, eta eskatzen zen, eta hori jade zen, ez? Imazen matxoan hori temeka baino lehenago, eta handi jade gazuen zenbat behaz zen. Eta, bueno, beti hemen gaute bodokan azkenean gandozten ikusi ginen, hemengo komunala ongerra ziela, eta gehiena erdiz, Nafarroko komunala ahondiego, Urbasa eta handia diena hundienak azkenean idoztu ziren, urik ez zuten, eta hemen ingurunten sabatu zena erdi zen, azkenean azienda egon zen, ure bat zen, bat zuten eketan, baina hona jatu zen, eta
Claro, bozon burua zein da bazkatzen tokie. Eta bueno, dugu betiko kaska, ez? Dugu magnare bai bultaga. Oide, bai bezala, bai baden mondan fondos buitre, eta bai beze futre bat bat bultaka, ez? Bai. Eta bueno, zeik dugu bodokatzen ba, komunalak bai. Defenditzeko, ez? Bai, bestetik ere komunalak komunak deitzen direnak, Nafar gobernutik ere zabaldu zen, ez? Buia, ba, gutxitu zirela, komunal, komunoi, ez? Hektarea kopuru, ez egit horren inguruan nola dagoen gauza. Bai, guaidea guzti batzuk, bazen komunala nahikoa, ez? Hemengo nekazaren zat, eta ganda guzti ganda betituz, eta guztien bera, ba, Nafarratik bastanik hendu dute 1000 hektarea, eta, kao, 1000 hektarea uniz de. Eta, kao, gero, azkenean, bai, banatzeko berez gutiago. Bakit, bazen budalak, hoi berez biatua bodokatu, dena estu behar eskuratiko, dena estu bildiko, baina bueno, parte bat, pentsatzen dut, ba, bueno, zerbait ere bildiko dela. Bai, abeltzaintzat horrek ze ondorio ekartzen du, zertan du zer ikusi, alde batetik ezagit. Bazka bera, baina beste alde batetik ere diru laguntzen inguruan, paken inguruan ere badu zer esan horrek. Bai, azkenean zuri hektarak entzen batzute ba, laguntza guti duzu, ez? Ta, pakan ba, badu zer ikusteko, bezen maite bizu bilatu hasi nahi zuri hektarioiek. Azkenean, bastan gu dela, ipo, bueno, azkenean, zuk erosten zu hektarea etarako batzezu diru bat, eta behar behizu bezero nomaitea jokatu, behar behizu behar behar pagatu. Hortaz, azkenean, badu zer ikusteko. Eta, azkenean, bueno, mendiga egiz egintzen, eta bueno, azkenean, aiga ikusten ez, pasten denez, bezetokitan, suek eta idie, urtiak gero eta idoda odie, auztemena primera idoda die, uri egutia idu, eta oinoa adiskoen gaude, hemen zutea, bueno, bueno, nobait ematen badio, erdeko di denak. Eiko, azki ikustea Kastailen handa zapazten den. Eta ba, gaude oino aprilean, maia, aprilean gaude, eta gara, ez dakit, gauze, ze, nola akitiko den. Bai, eta bueno, azkenean zuek nekez, ez, atatzen da aurrera ikuilu bat, den gaiak garesti, gauza bazkak badire duz dire beti urteroko dut hori, eta zuen produktu azkenean, ez, ezakite, zuek gero produktua saltzeko orduan, prezio duin bat lortzen duzu, nola dago sektorea? Sektorea, bueno, segun alatxeak nola saltzen duzun, azkenean, bueno, alatxeak bat gizendu ez gizendu, hori dena da, hemen saltzen baizu ingurunten, bueno, bizu prezio pixiko bolokatu ez. Prezioak guatu dire, baina azkenean gaztuek ere, guat dire, azkenean. Pentsue, azgie, tatuen gasolia, eta beze, azkenean, taliadak, eta dena handa hoiti, azkenean, matatzu ilusion bizket igual prezio guatu dira gaine, baina beze ise hauniz guatu eta nik uste igualtxo gauden. Zeran beti ez dauden ikazen nik ez daula, baina adazoina badu. Bai, gero eskerri salbatzen dunez pixko bat Pirineika bueno, arraza, Nafarroko aretzer barruan egotea, dire bueno, zigilu batzuk kalitatezkoak, baina behar du atzetik ere prezio ez, ordaindu behar da behar merezu duen prezio ez. Bai, oite bazten azkenean, Solmen mazka eta gozien ona dire, eta Pirineikoa da zen, ba, bueno, badugu beze hori logotipo ez, Pirineikoa egunetik egun, baino, azkenean, espada prezio espedi zugitizun kontrol hori denak, eta gero espedi hori ordaintzen difentzioiek, igual txu gaude. Bai. Bueno, Jokin, ba, bueno, aurrera hori izango du aukera ere elkarrekin egoteko, bitartean, a ber, eurila botatzen duen gehiago, bazka mugitzen den, eta urtengoan, bueno, gutxienez etxeko bazka lortzen duzuen desente, eta bitartean, ba, bueno, segi horrein arte bezala, ez, afizio handia duzue, gustoa duzu ere, eta, bueno, behar dugu, ba, nekazari eta baitzak behar ditugu bazter guzti hauetan, eta, bueno, eta produktuak nula ez, ba, are gehiago ere. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bale, eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.